dantza urbano asko daude, eta bakoitzak bere musika estiloa dauka, bere oinarriak, bere energia, beti zerbaitetik kontestu sozial politiko batetik datozte. Eta hori garrantzitsua da, eta guri iruditzen zaigu hori ezagutu egin behar dela. Zergatik dago hain jende gutxi, zergatik hain emakume gutxi, eta zergatik dago ere beldur puntu hori. Orduan hasi ginean hori pixkat aldatu nahi. Azkenean guk argi geneukana zen komunitatea azten laguntzeko topaketak proposatu behar genitula, ezta? Orduan lagun bultzotan banatu genitu. Ostiralero egiten ditugun entrenamendu irikiak. Formakuntzak eta egiten ditugu. Hilabetero hain ekartzen egia Madridetik Schiffer dantzaria. Jan festa, DJ bat dago eta dantzatzea, ondo pasatzea. Festa. Eta gero txapelketa. Iruileko bakoitzean mintegiak sortzen ditugu. Honeko gauza musika da, musika entzuten, zure gorputzak ere erantzun badauka. Zure mugimendua aldatu daiteke ere bai, jakin da zer gertatzen ari den, zer esaten ari den. Da hizkuntza bat ikastea bezala, ez? Gero zuk zure espresioak, zure keinuak eta zure tonua erabiliko duzu, ez? Orduan da askatasun hori asko gustatzen zainei. Pila gustatzen zain, elkartzen garenean eta ikustea dantza desberdina horiek eta hip-hop dantzatzen ari da, baina eske bere dantza da.